Amaya clicas, Arroyo. Clic, clic, clic. Se sacó de mí. Gauza gutxi. Kultura digitalari buruz, ez alditxo bat. Egisa da, gu pertsona garela, bai? Osa, daukogu garun bat, dauzkagu gaitasun batzuk, dauzkagu habilidade batzuk, baina teknologia ulertu behar dugu, gu, ez dakit, empoderatu, enkori, itz marabioz hori, edo gure mugak zabaltzeko aukera bat bezala. Orduan, plea lantzia, bai guk, eta bai guri ikasleekin plea lantzia, ba, eraitzen duzkuna da, pixkat, zabaltzia, eta ikasteko da zen beste aukera batzuk kontuan hartzia. Orduan, ikasteko kultura digitala aberaztia oso baliagarria da gizartia hobetzeko. Nik konbentzituta nago. Osea, gure buruz, gure ikasteko baliabidei buruz eta estiloari buruz hausnartzen dugun heinean, gure ikasleekin beste jarrera bat hartzen dugu. Eta gure ikasleei baliabide gehiago ematen badotza ikasteko, orduan mundua hobetzeko aukera gehiago dauko. Orduan, kultura digitala oso garrantzitsua da gaur egun. Eta gustatzen ez jako nahi, ba, sentitzen dut, baina holan da. Osa, heldu da eta geratzeko dago hemen. Orduan, egin behar duguna da, ba, baikortasunekin hartu, eta pixkat, ba, gauza politxak eta onak itxeko erabili. Orduan, kultura digitala da partekatu, da ikasten jarraitu, da konektatu, da komunikatu, da gauza on pila bat. Orduan, hor zentratu gaitezen, eta saiatu gaitezen gauza politxak itzen, ez? Ikasten jarraitzeko. Galderak. Galderako, komentarioako, kritikako, nahi dozuen guztia.